Andrea, gizon gazte hau zenuen, osaba. Bai, nik enuen ezagutu, pena da. Benetan gustatu izango litzedakera ezagutu izana. Baina bai, 1976an hil egin zuten hemendik metro batzuetera. Bera langilea esan, nire aita, bueno, beri aio bosan aia arreba ziren, nire aita gazteena, gero Pedro, Beni, Nekane eta nire, eta bere, anai nagusia Jose Luis. Orduan, Jose Luis nire aita Andoni eta Pedrok, lan egiten zuten hirurak Forjas Alavesas lantegian. Forjas Alavesas izan zen hain zuzen ere, langile mugimendu hau hasi zenean, pues greba hasi zuen lehenengo enpresa, eta hirurak zeuden greban lehenengo egunetik. Eta bueno, egun horretan, nire osaba hemendik hartu zegoen, justuan hango lehenengo eraikin horretan, bosgarren pisuan zegoen balkoian, bere bikotearekin, pues, hemen gertatzen ari zen, justo bilera baino lehen gertatzen ari zena ikusten. Eta berak bazekien, nire, osa, bere anaiak, nire aita eta nire osaba hemen egon zitezkela. Duan, ikusi zuenean, ja 5.000 pertsona barruan zeudenarik, 5.000 pertsona kanpoan, ja poliziak inguratu zuela Eliza, eta hasi zala gaza botan doren tiroka, pues, bertatik balkoitik jeitsi zen, esan zion bere bikoteari behitu giman nire anaia bertan daude jeitsi behar du laguntzera. Jeitsi egin zen, korrika, saiatu zen jendia laguntzen, justo monolitoa dagoen tokian, hori gorria dagoen tokian, eta bertan oso gertutik, 5 metrora edo 10 metrora gehienez, pues, tiro batez hil egin zuten. Come down, it will never fly. And on that imperfect day, we threw it all away. Crisis after crisis, in such intensity, this would never happen. Hementxe izan zen eta egun horretan bertan, bueno, hasi zen jendia, pues, normalian gertatzen den moduan, pues, loreak eta oroigarriek eta usten, eta pertsona batek idatzi zuen lurrean justizia, lurrean gorriz, pues, justo oraindik nire osabare, nodola lurrean zegoelarik, argazki badago oso esanguratsu badena guretzat, justizia itzorrekin eta odol mantzarekin, bai. Azkenean, osea, egun horretatik eskatu izan zen justizia, eta oraindik ere ez dugu lortu egia, estatuak egia, osea, benetan gertatu zena onartzea. Ez dugu lortu justiziarik. Ez dugu lortu erantzuleak epaituak izatea. Ez dugu lortu bermatzea hau berriro gertatuko ez dela. Ez hori bakarrik, baizik, eta eskubide aurrak eta horiek hamarkada horietan eman zen zirenak eta hemen Gasteizen eman ziren bezala bai Euskal Herriko, bai Estatuko beste puntu batzuetan eman zirenak, horiek urteetan zehar Estatu Espainiarrak bere zigorgabetasun politikarekin horrekin jarraitu egin duela, normaltasun osoz, inolako lotxari gabe. Eta oraindik ere jarraitzen du, oraindik ere badaude torturatuak, oraindik ere badaude hildakoak, osea, zer gertatzen da, eske... Edo zeinik kontatzen diozu hau hemen Gasteiztik edo Euskal Herritik kanpo, eta ez dute sinisten. Ez dute sinisten hau gerta daitekenik. Ez dute sinisten, osea, nire osaba eta beste bost langileak hiltzea agindu zuen tipoa bere ohean lasai asko hilda. Lasai asko. Gainera, senatuan busto bat jarri diote. Oherekin hilda, eta nire osaba aldiz, eta beste langileak, osea, estatuaren bertsio ofizial bakarra da, beraiek zirela provokatzaileak, beraiek zirela terroristak. Osea, nire aitona monak hile indira, bertsio ofiziala hori izanik. Hori oso mingarri izan zen beraientzat. Oda, beraien semea, hildako semea, osea, alde batetik tristura ematen dizu, seme bat hiltzea, baina beste alde batetik amorru hori daukazu, osea, zergaitik
ofizialki nire semea izan behar da terrorista. Hemen argi dagoena baldin bada estatu terrorismoa esan zala. Erantzule ez estatalekin. Esan duzu Nerea, Fraga Iribarne hor guztiz ehortzi zutela, eta gustoa ere jarri ziotela, Espainiako Senatuan. Orduan, barne ministroa zen, baina bada beste ministro bat baita ere implikaturik, edo, Martin Villa, orduan, harreman sindikalak, ez da, deitzen zen alorreko ministroa. Bizirik dago, Martin Villa. Bai, a ber, guk ez dugu mendekurik nahi. Guk nahi duguna da, justizia. Beraiek onartzea, eta epaituak izatea, eta ordaintzea. Ordaintzea, nik uste du legezkoa dela, zilegi dela. Hasiera batean esan ziguten, familiakoi esan ziguten, ezin zela jakin nork eman zituen tiroak, eta ara balitz tribunal militar bati zegokiola lan hori egitea, eta hor artxibatu zen kausa. Eta orain, mugimendu ezberdinak daude, badago epaile bat, argentinar bat, ari dana frankismoaren krimenak eta ikertzen Servini Andreak, eta horrekin hasiera pixka bat kausak mugitzen, baina Argentinatik etorri behar izan da, zen estatu espainiarra, osea, bere horretan jarraitzen du. Estradizioak ez ditu onartzen, ez ditu albidetzen deklarazioak egiteko bideak. Sinesta ezina da. Fraga Iribarne aipatu dugu. Bai. Orduan, hau guztia gertatu zenean, bera baitzen barne ministroa. Alianza Popular alderdia berak sortu zuen. Alianza Popularren jarraipena. Ostean, Partido Popularra dator, Alderdi Popularra dator. Gasteizen bertan, botu gehien jasotzen dituen alderdia, Alderdi Popularra da. Galdera da, Alderdi Popularra Gasteizen, nola jaso izan ditu zuen aldarrikapenak gertatutakoaren memoria? Ze harreman klase egon da? Gasteiztarrak dira, Gasteiztarra da, Maroto alkate hoia. Ai, ez nuke jakingo erantzuten. Ez dakit horretan sartu nahi dudan. Eske ahaztuak sentitu gara. Azkenean beraiek daukate giltza, ez? Estatu Espainiarreko gobernuarekin harreman zuzena dutelako, eta bertan egin beharreko edo hartu beharreko erabakiak hartzeko, eta ez dut egin.